Baina gero, bombaren bat jauzi zan muntzatzen, ez? Bai, gero gure, hori izan zen, Gernika portua bide, Durango frentien gente asko izan. Zela gente derechako soldau gente zelan zen, petrolik txertuko zela eta ara txertu. Da gero Durango bombardeo hori. Eta Durango bombardeo hori gero zera frentiarik eta Gernik hartu arte. Eta Gernik hartu abili gurien aitik eta mama eta zeran batzarrien eusen. Ezabin urten, aitek eta amaek umeek bebia, aitik eta ama ez. Frentien orduen egunien jenti degoela eta gure etxia apurtu abili. Zuen etxia apurtu abien, eh? Bomba bat jauzi zan atzekaldeko orman, ez? Apurtu eban, bazarriko orman. Mutzatzeko etxeko orman. Kandidona, atzeko orma. Eta hori dinezu baina, zela Durangoko eta gero? Edo Durangokoaz batera? Lehenengo izan, Durangoko bombardeo. Durangoko izan martxuan, da gero Gernikako abrilien. 26 de abril. Orduan egonien gure itxiba apurtu abien. Gernikako gunean? Egun berean izan zen. Eta zuek imaginetan dut horre egongo zinela trainan, baina, ezta? Gu Gaztelun. Gaztelun. Trainatik Gaztelura. Zuek zelan enterau zinen bombi jauzi zala etxien, gero bueltau zinen edo kusen duen edo? Atik eta mama etxien geltzia, horrek etxien etxabien urten. Nanadua jagoten. Azpiren topo harrapoa ben, atik bombea. Gana jatzen jako zane, gana baskak, ari zeta salbao ben.